Egunon dan hori, ezin etorria adierazi dabe, Miren Martiarena, Luciano Martinezek eta Albak, beraz danok hemen gaudinez haziengo gara, ondo iruditzen baiatzue. Bale? Ez, Albape adierazi du ezin etorria. Bueno, egunon dan hori, ongi etorriak, osoko bilkura honetara. Aizter gaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2022ko uztailaren 15ko osoko bilkuraren akta onartzea labadokio. Zer esatekorik, hau batez onartzen da. Hau batez onartzen da. Bigarren puntua, Acción Agua, enpresaren eskaera. Aztepe, Dudea eta bainerako hondakin uren araztegiak eta saneamenduko lehen mailako sarea ustiatu, kontserbatu eta mantentzeko zerbitzuaren kontratuak duen desoreka ekonomikoa berraztartzeko 2021ko ekaina eta 2022ko maiatza artean. Bueno, hau zerbitzu batzordean aztertu zen, eta ezeskoa, hau batez ezeskoa erabaki izan. Hau batez onartzen dugu, bai, ezeskoa, onartu ez, ezeskoa hau batez. Hirugarren puntura joko dugu, behin-behineko onartu, betarraganez sektoreko bat eta bi faseak urbanizatzeko proiektuaren lana. Bueno, hirigintza batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen da. Laugarren puntura joko dugu, behin betiko onartu, Hirulur industrialeko UI12 zelata sektoreko hiri antolamendurako plan berezia. Hau be hirigintzan batzordean aztertu zen, lehen be onartuta egoan, hau batez onartu zen, hau batez onartzen da. Hau batez onartzen da. Bosgarren puntua, hasiera batean onartu, udal aurrekontua gauzatzeko arauaren 20. artikuluen aldaketa, Derandain Fundazioa. Bueno, kasu honetan, ogasun batzordean aztertu zen, eta da, subentzio nominatibo bat gehitzea. Hau batez onartu zen, zer esatekorik, hau batez onartzen dugu. Hau batez onartzen dugu. Seigarren puntua, itxitako ekitaletako fakturak onartu eta ordaintzea. Kasu honetan, ogasun batzordean aztertu zen, 677 euroko kopurua da, hau batez onartzen zen, onartzen dugu hau batez. Zazpigarren puntua, F2022 fakturen zerrenda balio kostu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea, 6. espedientea. Bueno, puntu hau ogasun batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu. 8. puntua, F2022 13 fakturaren zerrenda balio kostu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzailetzeko eginkizuna ez betetzea, 7. espedientea. Uztaila eta abuztua kasu honetan. Hau ogasun batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen da. 9. puntua, ondorengo alkateen dekretu berri ematea. 1289 alkatetxa dekretua, kreditu gehigarrien, 8. zenbakien espedientea eta egonkortasun txostena. Bueno, kasu honetan, 1.000.000 eurotako kreditu aldaketa da, eta jaiak eta jarduera soziokulturalak sustatzeko. Urrengo alkatetxa dekretua, 1.625, ugaitzeko 5. zenbakiko espedientea, kasu honetan, 6.500 euro, haunditzen da aurrekontua, eta da eraikinen mantendumendurako. 1.677 alkatetxa dekretua, kreditu gehigarren 9. zenbakidun espedientea, eta egonkortasun txostena. Kasu honetan, 388.000 euroko kreditu aldaketa da, eta udaltzaingorako ur hornidura, ekipo informatikoak, jarduera soziokulturalak, kirol instalazioa mantendu eta inbertsioak, eta eskolako hobekuntzarentzako. 10. puntua joko dugu, aurrekontu aldaketa behin betiko onartu izanaren berri ematea. Kasu honetan, lau aldaketa hauek, udal batzak honek onartuta daukaz, bere prozesu da egon dau, esposizio eta kontu emoten da, behin betiko onartuta dauzela. Aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpena, 4. zenbakiko kreditu gehigarria, aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpena, lehenengo zenbakiko baliogatzakitiko baja eta 3. zenbakiko kreditu gehigarria, aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpena, 6. zenbakiko kreditu gehigarria, eta aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpena, konpromiso kredituen erazkinaren lehen aldaketa.
11. puntuan, osoko bilkurari 2022ko udal aurrekontuko gastu eta sarreren gasoitzaren berri ematea, bai eta diruzaintzaren mugimenduak eta egoera ere 2022ko bigarren hiruhilekoari dagokionez eta ordainketa epea beteatzi buruzko hirurteko txostena. Bueno, hau ogasun batzordean emozan kontu, parametro guztiak eta indikadore guztiak betetzen duguz, normaltasunez doa bai dirubilketa eta bai gastua. 12. puntua, 2021ko diru laguntzen plan estrategikoaren emaitzaren laburpen txostenaren berri eman. Ogasun batzordean, emozan berri laburpenari buruz, eta bueno, hemen kontu emoten da, hori egin da dagoala. 11. puntua, 1674 zenbakidun alkateen dekretu berri eman, Luciano Martínez Iglesias zinegotxiari eman zitzaion eskuordetza abokatzea. Bueno, kasu hontan, bakizue, osasun arazoak eukidegula gure lankidean Luciano Martínez eta, bueno, nik neuk hartzen dudaz, berak betetxe bazan egin kusin guztizek. Eta orduen abokatzen da, eta espero dugu, epe labur edo ertain batez berriro hemen ikustea, eta ia aukera dauen berriro berari eskumen haurik emotea. Suposatzen duen, badakit danok egon zarela adoratute, eta eskarrak emoten dutzu dan hori, berarekiko erakutsi duzuen begiona, laguntasuna, babesa eta eskarrik asko dan hori. Bai Ander. Bai, hori da. Egunon, opa dutzegu Luciano Martínezi, alik eta harinen osatu edo eta egoera honean eta harin bueltatzea, eta hori, danok hori. Zuk esan duzun hitzekaz bat egiten dugu lan honi. Eskerrik asko, Ander. 14. puntura joko dugu, eskontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskordetu izana, 1454 alkatearen dekretua. Toki araubidaren oinarriak arautzen dituen, Legearen 21 eta 3. artikulua. Eta udal araudi organikoen 76 artikulori lotuta. Kode zibilaren 51 artikuluak eta toki erakundeen antolaketa jarduera eta erregimen juridikori buruzko arauaren 44 artikuluak ematen dizkidaten eskudantzaz baliaturik, ondorengo erabakia hartu dut. Lehenengoa, Ainhoa Salteren gandaria zen, ondoren esango da zen, ezkontzak baimentzeko almena. Julen Lara Martín eta Yolanda Garzón Ledo, José Manuel Martínez Sadoniz eta Edurne Paola Martínez Pereira, Rubén Sánchez Romero eta Jorge Manuel Brochero. Ezkontza irurek, ze datatar izan zen, eta puen behar dut, bai, ustaren 30an izan ziren. Bigarrena, erabaki honen berri udalbatzarioen ematea, eta hirugarrena, Bizkaiko aldizkari ofizialearen argitaratzea. 15. puntura joko dugu, alkaldeak eskuordetuta, toki gobernuko batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Azkenengo udalbatzatik, 20 erabaki hartu dira. Eta 16. puntua, eskariak eta galderak. Eskaririk, galderarik, bai gaizkan? Bai, egunon. Aipatu gure dugu azkenengo egunetan, 3 liburuzka honek jaso dugu zela. Hasteko, udalgida honek, suporatzen dut, udalaren ekimenetik jaio dela, edo ez dakit nondik jaio den hau. Zelan nondik... Eta honen ikuskaritza, edo honen udalen parteritik ez dago inonko kontrolik honen argitarapenean? Hori enpresa batek argitaratu du, kostua enpresa batena da, eta ez dik esplikazio eman bergura dozu, baina ez da udalak kudeatut. Egunon, guri bakarrik esan duzkuena, san begiratzeko udaleko telefonoak eta informazio hori. Beste guztiez, alandabe 46. horrialdean badau enpresa horren kontaktuen nahi baduzu eurekaz zerbait komentatu. Ulertzen dugu udalgida baten azken ardura, honen argitaratzearen azken ardura udalarena dela. Azken ardura.
ardura nagusia, hau da, enpresa pribatu baten eskuetan, ez, pargatu, nora noan esango dut da, segaitik ezin izan dugun iritsi 50 piko garren orrialde horretara, ze. Euskararen zuzentasunari erreparatuta, hau, ez dau nondik heldu. Honek ez teko nondik heldu. Ez dakit zuetako baten batek, hau argitaratu baino lehen hau, irakurtzeko aukera auki dauen. Ze guk, benetan, orrialde bat hasi, eta ez gara izan gai, orrialdea bukatzeko, horren gorri bat pasatu, eta mine eta morro sortzen dau. Halako euskera batean, halako testu batzuk onartzea. Honik ulertu, enpresa pribatu batek argi dau, pentsatu dugu hau, bulego teknikotik ez dela pasatu argi dau. Baina hemen, Zornotzan izenean, hemen dago udalaren logoa, honen azken erantzuleak, Ez da udalaren logoa, da herriaren logoa, udalaren jartzen da udala ayuntamiento. Edo zeinek hau hartuta ere, guk uste dugu, honen azken erantzunkizuna udalarena dela. Eta udalak zaindu behar dauzela, halako euskararen, halako ereduek, plazaratzea, euskararekiko, ez dakit, itxikeria edo errespetu gutxi erakusten da bela. Alde batetik gabiz borrokatzen euskararen alde dagoa betetzen jaku, eta beste alde batetik atatzen dugu, plazaratzen dugu, alako nik uste honek, beste begira bat eukibarko leukela. Nik uste ulertzen dut enpresa pribatu batek egitea, baina argitaratu baino lehenago, zer gutxiago udaleko norbaitek begira bat botatzea. Ulertzen donik. Udal gida municipal. Udal agertzen da, hemen. Ulertzen dut, enpresa pribatu batek egin dut, baina ikuskatzeko ardura bintzat, zuena izango da, ez? Bueno, esan duguna, euskarari kalte, beste behin. Gero, iraunkortasunaren ikuspegitik, 3 hilabete berean 3 liburuzka ataratzea, ez dakit. Behar bada beste plantamentu bat oneri emotea, egokia litzateke. Hemen, zaindu da, bai, kostua murrizteko eta materiala murrizteko, hemen zaindu da, eta hainbat hilabetetako jarduera batu dira liburuzka batean. Baina hemen dagoen filosofia honekin ikusten dugu, ez dakit, koherentzia falta bat dagoela hemen. Behar bada, honek badu, bai, eta honek ados gauz, liburuzka honek, batean batzearena, materiala zaintzarena, formatuare txukuna da, bai, behar bada honek formatu zainduagoa deko, gero, barruan, Zornotzan gehien, edo argazki gehien jasotzen dituen pertsona agertzen delako, ez dakit. Ulertzen dugu, hainoa saltera inzuen alketa gaia promozionatu behar izatea, baina udalean gaudenetik, 2011-tik, halako gida batean, inoiz ez da agertu ordezkari politiko baten argazkia, ez dakit. Ulertzen dugu, denoak eta denontza diren baliabideak, bai edabideak, udal edabideak eta baliabide ekonomikoak zuen onurarako erabiltzen ari zaretela. Propaganda elektorala egiteko. Eta zuen alkategai berriaren burua ezagatu arazi eta goraipatzeko. Irudipena dekogu askotan, EAJ-an udalen jabetza zuena dela sentitzen duzuela. Esanguratsua eta lotsagarria da. Udal baliabideak erabiliz, pertsona baten irudiaz egiten ari zarien erabilera politikoa. Zuen boterea erabiltzen duzue, gure ustez ez era garbian eta ez etikoan, botere gehiago lortzeko. Jarraitu, zuen alkategaia promozionatzen eta kanpaina egiten, baina ordaindu behizue zuen alderdiko diruarekin. Utzi udal baliabideak erabiltzeari eta udal baliabideak erabiliz iritzi publikoa baldintzatzeari. Eskerrik asko, Gaizka, argi geratu da dela. 3 dokumentuetatik, 2 diezena udalena eta bat ez dela udalarena. Naiz eta guk esan, enpresa pribatu batena jarraitu dozu erakusten udalarena izan dela. Gaizka, mesedez, esaten diatzunean, ez da udalarena, ez da udalak egin, ez da udalak kudeatu, mesedez hori behar respetatu. Gero bestetik, udalak etekoz, pertsona batzuk, kudeaketan. Eta udal honek, EH Bilduk egiten duen moduen bere udaletan, erabakitzen duen kudeaketan, ze pertsonak emongo duen berri, zuek egiten duen moduen beste leku batzuetan. Igual. Eta ez dugu besterik, eta bakoitzak erabakitzen duen berba egiteko udal kontuari buruz. Eta udal kontuari buruz udal erantzuleak erantzun beharko dau.
Ez dugu erantzuten EAJ-ko zinegotxea, baizik eta arlo bateko edo alkate batek edo danalakoak. Eta hori ezberdindu behar da. Hori ezberdindu behar da. Eta nik uste dut da hori eiten dela, Zornotzak udalean, bere erantzuleak urtetan dere eta bere esplikazioak emoten dere, Durangoko udalean, Galdakoko udalean edo Gernikako udalean. Beste barik. Heldutasunaz jokatu behar dugu, eta pelota ipintzea beste baten hemen Zornotzako udalean gauz, Eta hemen bakotzak egiten dauen ardura asumitu behar. Guru iruditzen jaku, ez da udal baliabideak erabiltzea pertsona baten irudia promozionatzeko, ez dela ez garbia eta ez etikoa. Hori iruditzen zaigu. Eta oneri parkatu, eta oneri dagokionez, bai, ulertzen dut hau, ekime pribatua direla, baina udalakonen kudeaketa bat egingo dago, ez? Edo bere izenean agertzen da eta inongo ikuskaritzari gabe plazeratzen dago? Ez dut. Ez dozue usteko udalak Zornotzan publikatzen diren ekimen pribatu guztiek fiskalizatzen dagoenik, ez da? Eiten dire asko eta asko ez dira botatzen herrira eta beste asko eta asko geratzen dira beste toki batzuetan. Baina, bueno, dana dela gaizka, da jakin deizuen, udal kontueri buruzko esleipen egin behar dana, sozera saltu behar dauena, udal gobernuak erabakiko deu, nora agertzen dan, nok erantzuten duen, eta nok emoten duzuen, esplikazioak kudeaketarena. Eta hori, udal gobernu honek berdin jarraituko du. Beti, udal gobernuen esparru barruan. Beste barik. Jakin dizuen, ez jakula berriz errepikatzen dut, ez garbia, ez etiko iruditzen. Iruditzen zaigu, irudi bat, saltzen ari zaretela, eta kanpaina elektoral bat egiten ari zaretela, irudi horrekin. Bitu, udal gobernu... Eta bai, zuek faltazena, zuek zaudete gobernuan, zuek erabakitzen duzu, ez zelan egin eta nola egin, baina gu hemen gaude ere bai, zuek fiskalizatzeko eta zerbait ondoz bat iruditzen esateko. Eta pelota botatzea Galdakora, Durangora, Zornotzan gaude. Hemen norberak asumitu dituela ditzala bere ardurak. Gaizka duda barik. Nik nire ardurak argi eta garbi badaki zintzu diezan, nik badakit zertazetarako nagoen, eta, bueno, ekainar arte hemen egongo naz, aurkeztu nintzen programa elektoral bategaz, eta hori bultzatzen eta hori aurrera eramaten. Eta herritarrak nire gestioa, gure gestioa, horren arabera baloratuko du, eta punto, eta ez dago besterik. Eta, bueno, beste barik, bale? Beste galderarik, bai, bego. Egunon dan hori. Ez dakite jakinaren gainean egongo zareten, baina, bueno, berdintasun batzordea bai zehatzo elkarbanatzen dugun txatera bidali nuen. Aragoiko egunkari batek artikulu bat publikatu du, zein eta, bertan jasotzen da, Hueskako entzutegi provintzialak, Zornotzan horrela azki ibili den pertsona bat 53 urtetara kondenatu duela abusu sexualak direla, eta ez? Hori dela eta EH Bildutik salatu nahi dugu udal honek pertsona horrekiko egin duen zaintza falta edo erakutsi duen arduragabekeria, ez? Hasteko notiziaren berri izan genuenean, batez ere berdintasun batzordera jo genuen, bai nire kide Leirek eta bai biok, eta oker espaldin banago, ze duela denporatxo bat pasada eta berdintasun batzorde horretan, edo ez dakit berdintasun batzordetik bideratu zen, edo udal batzordetik, baina bildu ginenak izan ginen, uste dut zeundela gainera solemnitate batez bildu ginen Ainoa zegoen, Aizbea ere, udaltzainen arduraduna, Anartz oker espaldin banago ez dut gogoratzen, asuntua tratatzeko, eta hor guk plazaratu genuena da, bagenekiela pertsona horri kautelazko neurri batzuk esarri zitzaizkiola, eta eskatzen genuela EH Bildutik kautelazko neurri horiek udalak berak bideratzea, mesedez, zentzu horretan. Eta bilera horretan, printzipioz garrantzia eman zitzaion pertsona horren errugabetasun printzipioari, hitz hori behin eta berriro errepikatu zen, eta guk eskatzen genuen bakarra zen udalak arduraz jokatzea kautelazko neurri hori dagokionean. Badakigu, behin eta berriz, pertsona horrek, naiz eta kautelazko neurri horiek euki, badakigu pertsona horrek kautelazko neurri horiek behin eta berriz
ez dituela errespetatu. Eta errespetatu ez dituen bakoitzean, udal honengana jo dugu. Bai taldetik eta bai taldeak, bai EH Bilduk eta bai herritarrek. Gure sorpresarako nik espresuki hitz egin nuen hasteko ikusi. Ni kiroldegiko erabiltzailea naiz, eta nik pertsona hau etengabe kiroldegian ikusten nuen, ni banekien keutelasko neurri horiek kiroldegian egotea debekatzen zutela, eta nik kiroldegiko arduradurarekin hitz egin nuen. Hala ere, handik eta astebetetara berriro ere kiroldegian ikusi nuen pertsona hori. Era berean, banekien pertsona horrek ezin zuela eskola publikoetan egon, eta eskola publikoetan ikusi nuen. Kasu horretan alkatea uda zenez, alkatea oporretan zegoen, eta nikan hartzen gana, alkate ordearen gana jo nuen, eta berak kudeatuko zuela esan zidan. Hala ere ondoren, berriro ere udaltzainetara jo genuen, adieraziz pertsona hau ere leku publikoetan egon ezin zitekeen lekuetan ere ikusi genuela. Eta udaltzainek, ez dakit bere gain ardura hori hartu zuten edo ez, baina berriro ere jarraitzen zuen. Orduan, bai salatu nahi dugu sententzia hau eta ondoren, eta bai balioa ematen diogu nola ez errugabetasun printzipioari, baina askotan bai ematen du udal honek nahita edo nahi gabe esango nuke, badirudi berduguari biktimei baino balio gehiago eman diela, edo behintzat, edo bederen, babes gehiago. Orduan, bai hemendik salatu nahi dugula, babes gabezia hori edo ardura gabezia hori zentzu honetan. Besterik ez, eskerrik asko. Nik horreri buruz esan gura dudana dela udaltzainak eta udaltzain buruak sarritan egon dela pertsona horregaz, sarritan hitz egin duela, juridikoki, karo, ez da gauza bat alkateak hemen ezin deke erabaki berari gustako litzaiokena, baizik eta babes juridiko bat ikusi behar dugu, eta nire neurria beti izan dira, bete dadila, baina juridikoki babestuta. Eta alegindu gara, holan izatea, kostiente gara, pertsonak, danok dakigunez moduen, bakotxa da, dan modukoa. Eta kostiente gara, sarritan joan behar izan garela, pertsona horregaz hitz egiten, eta horretan idazkariagaz be hitz egin dugu, sarritan, ertzainatxagaz be bai, eta ardura eduki dugu, baina hau ez da oestea bez, ezin lekeguen gukura duguna, naiz eta susmoeki joan dan bidetik jungo zala. Guk begoa lehinduko gara berriro be, bete da legea, eta gure juridikoki aholkularitzari jarraituz, alegindu jentea lasai egon dadila, eta pertsona honek, ez dakit zelan egongo dan sententzia, ez dakit definitiboa dan edo ez da definitiboa, orduen hemen epe baten egongo da, eta zain egongo gara, neurri kautelar guztiak betetzeko. Bukatzeko, Andoni, egia da pertsonak diren modukoak direla, baina erantzuk eta horrek ezin duela aitzakin moduan balio, esateko pertsona den ez den modukoa, beharrezko diren neurriak ez hartzeko. Neurri juridiko ez ari zaren heinean, erraza da. Kautelazko neurriak betetzen ez direnean, nahikoa da ertzaintzari jakinaraztea, ertzaintzak epaitegiari jakinarazten dio, eta epaitegiak beharrezko neurriak hartzen ditu. Eta parkatu Andoni, eta honekin bukatzen dute, eta ez da baten gertatu, ez da birritan gertatu. Andoni, eta oso konsienteak zarete zentzu horretan, askotan gertatu da hau, eta ez da beharrezko diren neurriak hartu. Eta zorionez, ez da ezer gertatu, baina pertsona honek, adibidez, kiroldegian, umeekin, konpartitu ditu aldagelak. Eta hori oso larria da, oso larria. Beste gabe. Eta bukatzeko, eta argi euki EH Bilduko udaletan, ez Galdakon, ez Durangon, ez beste dozeinetan, hau ez litzatekela gertatuko. Beste gabe. Ez dakit, nik uste dut ziurtasun batzuk emotea ez danien gertatu gatsa dala. Baina, optimista izatea behona da. Ez da ingo problemarik. Lehen esan dudana, guk eukidugu zen arazoak ertzaintzan badaki gertatu dela, eta berdinengo dugu. Gertaten bada, eta nik ezin dut esan ez dela gertatuko, hartuko dugu, sartu behar diren neurriak. Besterik?
bueno, asteburua dator, euria behantza gitxitxo dengo dugu, beraz, disfrutau asteburuaz. Agur.